Duela 2 urtetik gatazka hasi zenetik, ostegunero irten dira langileak euren aldarriak kaleratzera. Gaurkoa ordea ezberdina da, oinak arinago dabiltza eta aldartea erabat mudatu zaie manifestariei. Reconocimiento a lo que hemos dicho desde un principio, que habían vulnerado nuestros derechos fundamentales. Anguianok esan duenez, epaileak agerian jarri du enpresak langileen oinarrizko eskubideak urratu dituela. Auzitegi Gorenak emandako epaiak hain zuzen horixe dio, oinarrizko bi eskubide hautsi direla, grebarako eskubidea eta sindikatuetan aritzeko eskubidea. Gorenaren erabakiaren ondoren, langileek lanera bueltatzea espero dute. Ahora, bueno, nosotros lo que tenemos ahora es pues, la recompensa que esperábamos, la readmisión. Baina pasatutako kalbarioa ez dute ahazten. Orain arteko bidea latza izan dela esan digute langileek eta senitartekoek. Ya era hora, porque son 2 años y pico. Y esto se dice fácil, pero son muchos días de pasarlo mal. Enpresa batzordea bihar bertan batzartuko da Madrilen enpresako zuzendaritzarekin.